gure herrian ez da euskera solasteko ohiturarik. Hala ere betidanik euskera hitz egin dugu eta aurten ere unibertsitatean euskaraz ikastea erabaki dugu. Azken finean gure hizkuntza delako eta hegoaldera pasatzea ikasketak segitzeko iparraldean ez dagoelako ikasketa ondirik euskeraz, eta nik lanbide heziketa bat egin nahi nuen, eta naiz eta azkenean lortu dudan hegoaldera pasatzea oztopo asko izan ditut. Nire euskerak oso aberatsa egiten nau. Komunikatzeko orduan adibidez, erraztasun handiak ematen dizkit, eta ez daukat inolako arazorik. nik betidanik euskaraz ikasten egon naiz, ama hizkuntza euskera ez duen herri euskaldun batean jaio, bizi eta ezin naizelako. Euskaraz ikasteak ekarpen handiak eman dizkit nire bizitzaren zehar, batez ere hitz egitean eta ulermena lantzea. Guk euskaraz ikasteko hautua egin genuen eta horregatik sartu ginen ikastoletan, baina gure ikas prozesu guztian zehar egindako hautu hau bururaino eramateko oztopo asko izan ditugu. Bada garaia txikitatik euskaraz ikasteko eskubidea bermatzeko. Eskertzen dut nire gurasoek euskara ikasteko bidean jartzea, zeren azkenean oso pozik nagoelako euskaraz jakitearekin.